Ongi etorri Ikerlari podcastera. UEUk Euskal Ikertzaile Gazteei ahotsa emateko sortu duen espazio honetara. Ni Unai Lertxundi naiz, Iker Gaztea, baina bueno, atzo esan ziatenan baitan Gaztea Antxoioa bukatzen nahi zait, baina bueno, Ikerlaria behintzat bai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Hori da. Gaurko gaia zaintza prekarietatea inguru hontan aituko gara hitz egiten eta horretarako bi gonbidatu ditugu gaurkoan. Alde batetik Eider Saragueta, Ibarratarra, UPV EHUko Hezkuntza Zientziak Saileko irakasle eta ikertzailea, Hezkuntza Filosofia eta Antropologia, fakultatean. Lehen hezkuntzako irakasle ikasketak egin zituen. Gizarte eta kultura antropologian lizentziatua da, hezkuntzan doktorea. 2019an eleaniztasuna eta hezkuntza nazioarteko unibertsitate masterra egindakoa UPV EHUn baita ere. Eta 2019an zure tesia aurkeztu zenuen, zure ikerketa ildo nagusiak lehen hezkuntzako ikasleen euskararen erabilera, horien identitatea eta gela barruan gertatzen den translenguitza aztertzea izanik. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eta bere ondoan, gure bigarren partaidea, Ander Prieto, Gasteiztarra, artearen historian graduatua, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Espainiako artearen historian ikasketa aurreratuen masterran titulatua, UCM-etik, Universidad Complutense de Madridetik. Honez gain, irakaskuntza masterra bukatu ondoren, oraintxe bertan, irakaskuntzan zabiltza lanean, bigarren hezkuntza eta batxilergoan gizarte eta historia klaseak ematen. Ongi etorri, zuri ere. Eskerrik asko. Bueno, ikusten dezu, eroso zaudete, zeo zer behar maldin bai. Badezu eta eskatu, bai? Bueno, esan bezala, hori, gaurko gaia, ikertzaien zaintza, ikertzaien prekarietatea, inguru hortatik eta jungo da, baina lehenik eta bain gustatuko litzaidake, ba, zuetaz pixka bat gehiago jakitea, ez da? Eider, zurekin hasita. Zergatik erabaki zenuen ikertzen hastea, zertan ikertzen duzu? Bueno, nik uste eta aurkezpenean ja nahiko gauza aipatu dituzula, baina, bueno, bai, nik uste dut, bueno, ba, magisteritza bukatu ondoren, garai batean, hiru urteko gradua izaten zen, diplomatura, eta horren ondotik, ba, antropologia egiteko, ba, gogoa edo euki nuen, ez nekielako oso ondo zertzen. Eta hor bai euki genuen, ba, ikerketaren astapena ikasgaia, eta hor, bueno, ba, irakasle figura batzuk euki nitun, ba, erakarri edo, zidatenak pixkat ikerketa mundu horretara, ez? Eta hortik salto egin nun hizkuntzen gaira, ba asko gustatu izan zaitelako beti ba euskararen inguruan edo hizkuntzen irakaskuntzaren inguruan aritzea. Ta hor bueno ba jasonezeno ezagutzeko aukera eduki nuen, gero ora nere tesi zuzendaria izan zena eta bueno ba hor hasi zen, ez? Pixka bat ibilbide hori. Aukera eduki dut ere ba PIC edo personal investigador kontratado moduan lan egiteko, ez? Ikertzaile kontratua izateko ere, bueno, ba modu desberdinetan egon naiz, ez ikerketa egiten. Bueno, gaurko gairako ordun ikuspuntu ezberdinak emateko gai izango zea. Saiatuko gera, bai. Eta zu? Bueno, nire goera nahiko ezberdina da, ze ni prinsipioz ez, ni ez naiz doktore gaia, oraindik ere, baina ikerketan sartuanago gauza da, bauri. Bueno, beteanik izan dela nire desira bezala, ez da, ikerketan sartzea, dokumentazioarekin, ze bueno, nire arloa da artearen historia eta artearen historiaren barnean aro modernoa, orduan bueno, nire arloan batez ere artxibo lana da protagonistena, eta bueno, ba, dokumentazio horrekin errelatuak sortzea, ez da idazte asko gustatzen zait, jakintza horiek transmititza asko gustatzen zait, eta horregatik izan da beti nire desira, baina bueno, beti egon naiz hor, ez da beti insistitzen, egin nuen pasaren urtean master bat Madrien, ikerkuntza master bat, nire master amaierako lan ikerkuntza lan bat izan zen, eta horretaz gain, bueno, badagoia da artikulu bat argitaratua, bueno, ikergazte kongresuan ere beste artikulu bat aurkeztu nuen, eta gutxi barru, ba, aurten, udazken inguruan beste artikulu bat argitaratuko da, bueno, ba hori, orokorrean ikertzen dut ara modernoko arte religioso asko gustatzen zait, eta orain batez ere, bueno, azken aldian asko lantzen diren perspektibak ere lantzen ditut. Hala ere, bueno, badago eskaera, FPUA, ez da ministeritzako doktore kontratua edo doktore laguntza eskatu dut, baina bueno, oraindik ere horren zain gaude, eta bitartean irakaskuntzan lanean.
Egia da, ez dudala erabakia hartu oraindik. Eta FPUa lortzen badut, ba, erabaki hartu barko nuke. Baina, bueno, zalantza asko ditut, eta zalantza hori guztiak prekariotatetik eta ez jakintasun egoera honetatik ateratzen dira. Orduan, bueno. Ba, a ber, justo gaurko gaia landuta eta hola, bai, espero ezagun gogo guztiak ezkentzea golpez behintzat. Kontun hartu gaurko gaia justo igual puntu ilunena edo dala, baina, bueno, este, ni orokorren oso gustu, no, adibidez. Bueno, ba, iritzen bazaizuen, lehenengo igual gaia eta kokatzen eta saiatuko gaz, egia da, ba, ikertzaileen, bai doktore gaien, bai doktore ondokoen ikertzaileen prekaretategoera, azken aldin pilpilen daon gai bat da, ba, ikergazte eta komentatu duzu, bertan desente itzein zan gai bat izan zan, egon zan, baitare itzaldi bat, justo doktore gaien gaixotasun mentaletara eta zuzendua, gainera hueuk eta eukidu kurtso bat orain. Bai, orduan, ikusten dugu gaian dagona, baino, guazen eta hau zuri botako dizut, Eider, nola gorpuzten da prekarietatea? Zertaz ari gara itzeiten ikertzaien prekarietataz itzeiten dagunean? Bueno, lehenengo esan behar den, ni ez naizela aditua, gai hontan, ikusi dezuten bezala ni beste gai batzutan aditua naizela, baina bai, eukidituten ikasketen gatik edo, ba, zertzela da batzuk ematen saiatu nahiko nuke ez. Azkenean prekarietatearen gaiak nola gurutzatzen gaitun persona bakoitzari ba desberdina da, baldintzatzaile asko daude gure inguruan, ez da bakarrik tesi bat egin edo ez, pertsona bakoitzak atzean daukan bagaje hori oso garrantzitsua da, daukan ingurunea, nondik dator eta horre denak pertsona horren gorputzean, ez? Bidegurutze hori sortzen du, ez? Orduan hortik aurrera nola ekin dezakegun, ez? Ez da berdina hiri bateko auzo batean bizitzea edo adibidez herri euskaldun batean bizitzea eta adibidez horrek ematen digun ikuspuntua, ez? Tesian ez da agertzen hori islatu da. Baina garrantzia dauka pertsonari, ez, eragiten diolako, idazleari eragiten diolako, ez. Eta justo orain dela egun batzu, Ana Galarraga jarri zuen txio bat esaten zuena, ez, prekarietateak ere eragiten duela bizigaren auzo horren inguru hori nolakoa den, ez, eta hori horrek ere garrantzia dauka, hau da, ez da berdina natura zinguratuta bizigaren auzo batean egotea edo herri batean egotea, edota kutsadura pila bat daukan inguru bat egotea, ez? Horrek ere gure osasunean eragina dauka, osasun mentalean eragina dauka, eta hortaz gure lanean eragina dauka. Baina ez bakarrik doktoretza egiten ari garen pertsonengan, baizik eta herritarren, herritarren gan, ez, herritar guztien gan. Azken finean, ikerketa estres egoera bat edo izan daitekela, eta horrek sortzen duen prekarietateaz gain, inguruko baldintzak ere kontuan izan behar direla, ezta? Bai, bai. Zu, Ander, naiz eta doktore gaia ez izan, esan dezun bezala, baina ikerketan eta ere gontzera, bai. Ikusi dituzu bai. Faktore hauek? Eta, bai, eta hori, bueno, ikasle bezala ere jasan nuen, ezta, pasen urtean, karo, orain bizinez Gasteizen, gainera nire jaioterria dena, orain txebertan, bueno, ja gurasoekin ez naiz bizi, baina, bueno, Gasteizen bizi naiz, hori izan da betidanik nire hiria, horrela sentitzen dut, eta oso gustora nago. Pasaden urtean, ikerketa masterrau egin nuen Madrilen. Eta bizi nintzen Madrileko, bueno, ez zentru-zentruan, ze hori da, bueno, ekonomikoki ezinezkoa, baina, bueno, nahiko gune, bueno, trafiko handia zuen gune bat, ez da jendetza bizi zen, auzo batean. Claro, ikasle bezala bizi izan nuen, baina master horretan egin behar genituen lan guztiak ziren ikerketa lanak, beraz, bueno, ikertzaile batek biziko zuken bizitza hori, bueno, uste dut, pixka bat ez da bizi izan dudala. Eta egia da, Madrileko aire kutsatuak, zuzenean ez dugu nabaritzen, baina trafikoak ere, zaratak, bertako bizitza frenetikoak, metroa egunero hartzeak, lo orduak, ez, kaltetzea, ez azkenean zarata horrek, ez, noski, zula guntza. Claro, eske estres horrek ere, lo orduetan eta erlaxazioan, bueno, eragin zuzena dauka, eta deskantzatzea oso zaila zen. Claro, horrek gero gure disiplinan edo gure jardunean daukan eragina, zuzena da. Eta, klaro, bizizan nuen, seguru askin, nire urte estresanteena. Eta aurten gertatzen da,
bueno, ja da orain, pues, zorionez oporretan nago, baina bueno, urtea ere oso estresante izan da. Eta orain bale irakaskuntzan egin ditut, eta literalki, 11 ordezkapen urtean zehar, oso ezegonkorra izan da urtea, ordezkapen gehienak egin ditut Gasteiztik kanpo, asko Gipuzkoako herrietan, eta egunero ziren ordubeteko bidaiak, eta oso urtez estresantea izan da, baina nire egoera psikologikoa pasaren urtearekin konparatuta, asko zobea izan da. Eta uste dut inguruneak ere, bueno, ingurunea izan dela, klabea horretarako. Bai, komentatu dituzu, kanpo baldintzen eragina, ezta? Azkenen esaten zen una, aurten hobeto egotearen arrazoietako bat izan daiteke ingurune hori hobetu zaizula, ba, Madrideko bizitza hemengoagatik aldatu dezulako, eta, bueno, gero, naiz eta hau gurea hobea izan. Eta Madrien oso ondo pasatu nuen, eh? Eta Madrieko gauak ziren itzelak, eta Madrieko oferta kulturala zen, nietzako, bueno, balsamo bat, eta ezinbestekoa, nire zoriontasunarako, baina... Baina hau etxea izaten jarraitzen du. Bai, bai, etxea izaten jarraitzen du, eta ezakit, bizitza geldoa batzuetan ere behar dugu. Eta inguru baldintza hoiez gain, komentatu duzu zure ezegonkortasuna ere ba, izan dela zure prekarietatearen parte handi bat. Zure ustez, zer da ikertzaiaren prekaritatea eragiten duten, zein dira ikertzaiaren prekaritatea eragiten duten faktoreak? Ba, ezegonkortasuna izan daiteke bat, beste erik edo, zein okurritzen zaizue? Uste dut, baita, etorkizunari begira, ditugun itxaropenak. Claro, hori ere ekonomiarekin lotzen da, ze uste dut guztia dagoela egoera ekonomikoarekin lotua, bakoitzak bere lehentasunak ditu, baina bueno, uste dut beti zentrua edo beti ardatza hori dela, ezta? Baina uste dut ere, etorkizunari begira, ba, lanpostu finko edo lanpostu dezente bat izateko itxaropen ez horrek eragina du ere. Badakigu gutako askok, bueno, esaten digut, ezta? Azkenean lortuko duzue lanposturen bat, azkenean lortuko duzue lanpostu finko bat, lasaiago egongo zarete, sakrifizio handiak egin behar dituzue horretarako, baina eske guk ez dugu ikusten eta azken boladan are gutxiago. Ze azken boladan ikusten dugu ere lehiakortasuna askoz handiagoa dela. Etorkizunari begira, bueno, badakit ere gure egoera psikologikoa hobea izateko ez dugula hori egin behar, eta ez dugula fusionatu behar, ez da, etorkizunarekiko dugun itxaropena gure egoera, oza, gure gaurko egoerarekin, baina, bueno, gure bizitzaren parte da, ez da, ikustea pixka bat edo pentsatzea zer egingo dugun horrengo urteetan. Eta ez ikustea, hemendik urte gutxitara izango dugula egoera egonkor bat, behintzat nire disiplinan, nietzako da, zigor bat bezala. Bai, zertarako, ez? Bai, zertarako egingo dute... Bai, eta zenbat esfortzu egin behar dut, eta zenbat esfortzurekin hainbat ustekabe izango ditut, azkenean ailegatuko naiz, azkenean utziko dut, klaro, eske... Bai. Bueno, zuke eder karrera luzeagoa eta izan dezula ikerketa barruan, ze puntu ikusten dituzuzuk? Bai, a ber, ni argi esango dut, ni privilegiatu bat izan naiz, ikerketa munduan, eukideten ikerketa taldeagatik, asko babestu nahuelako, konsolidatua delako, eta horrek esan nahi du diru laguntza asko eukidituela, lehiaketa asko irabazteko, bueno, asko edo lehiaketak irabazteko gaitasuna eta muskuloa euki degula, eta horretan jarraitzen ari garela orain, ez? Eta horrek nola baiteko babesa ematen duela, gero beste historio bada, ba, nola bizi ditugun, ez? Gure borrokak, gure inguruaren arabera, ez? Baina bai, bueno, ni azkeneko aste honetan, aste honetan ez, bi egunetan irakurri dut Auril Izundiaren Bekarian Llamas, Buska Komunidade Zerillas iburua, oso gomendagarria, ba, gazteleraz, banimadak izue behintzat, eta bueno, ba, egoera hau, honek nola deskribatzen duen, ez, nire azkona da Auril Izundiaren atzean dagoen persona hori, eta bueno, ba, egia da, ez, gaur egun ez gara bekadunak, gaur egun diru laguntza jasotzen dugu, eta horrek albidetzen digu gizarte segurantzan kotizatu alizatea, langabezia saria euki alizateko, adibidez, ni luzatu nintzelako, ez? Neri beka lau urteren ondotik bukatzean, ba beste 6 hilabete edo 4 hilabete langabezian egon nintzen, ez? Eta horrek aukera eman zidan
neukan motxila horren edo zama horren zati handi bat gainetik kentzeko eta tesia gustora idazteko. Zeren nik sentitzen nuen presio handia beka bat neukan erantzunkizun bat diru publikoa jasotzen ari nintzen eta zerbait oso ona ez, zerbait bikaina egin bar nuen, ez? Uh-huh. Orduan, bueno, hori ere nola bizi dugun, emakumeek ere nola bizi dugun eta esaten ari zinenaren ondotik, orain dela egun batzuk ere Bentsat garaiok aipatu zidan, ez? La falacia del coste hundido edo del costo hundido, eta da, orain utziko duzu egiten ari zarena kosta zaizun guzti horrekin edo inbertitu duzun guzti horren ondoren. Eta batzutan hor ere trampa dago, ez? Benetan koste hori zer den, benetan zer den inbertitu duzuna, benetan zure osasunaren parte bat uztea inbertitzea da. Bueno, horrere neurtu behar da, ez? Mm. Askotan azten zaigulako. Ez dela bakarrik artikuloetan edo proiektuetan pixatzen, baizik eta beste gauza batzutan ere, ez. Mm-hmm. Berreskuratu nahiko nuke, Ander, zuk bota dezun puntu bat, komentatu dezulako, ez, zure prekarietateko ikuspuntu nagusientako bat dela, etorkizunean zer gertatuko den. Hor, nahiko nuke komentatzea, egia da, zu hezkuntza arlotik aneta zatoz, zu gehiago historiatik, ni adibidez, ingeniari bezala, nik adibidez beldur hori ez daukat, ez? Ikusteko baitaren, hola, arloak eragin dezaken prekaritate ezberdinekin zen. Nik badakit, tesia bukatzen duten momentuan, agian ikerketan ezin dutela jarraitu, baina nik industrian ondo ordaindutako lan bat lortu dezaketela, iaia bihar. Bai? Nola ikusten duzue arlo ezberdintasun hori, zaitu lertzen dut, niretzako tesia adibidez, bai da inbertsio bat, esan edetena da, niri lanpostu aldatzen zait, ez? Nik tesi bat egiten dut, ikerketan sartu alizateko, ez dela, ingenieri bezala lana badetelako, ez? Arloak nola eragiten du prekarietate horretan, ze azkenean, hemen barruan ere, batzuk privilegiatuagoak gera, beste batzuk baino? Bueno, ez privilegio... Bueno, ez dakit, ez que privilegio... Prekarietatearen barruan. Kontzeptu hori ere oso komplexoa da, baina... bai, osea, disiplina kontuan hartu behar da. Humanitateen kasuan, giza zientzien kasuan, normalean ez da hori gertatzen. Eta ni zorionez, behintzat nik nahiko argi daukat zer egin bizitzan, edo behintzat bi bideak zeintzuk diren, ez da? Irakaskuntzan gustora nago, badakit ikerkuntza izango litzatekeela, bueno, ikerkuntza mundu egonkor ondo, ez da, ordaindutako bat izango litzatekeela idealena. Baina, bueno, behintzat bi bide horiek ditut, ez da? Baina badago jende adibidez, ez dakien azer egin. Irakaskuntza, irakaskuntzan ez dena sartuko. Ikerkuntzan ez duela oso argi ikusten. Artean historien kasuan, eta zer egiten dut, museoetan sartu, baina eske museon zirkuitua ere oso prekarioa, oso zaila da ere, museo batean plaza bat lortzea izugarri zaila da. Eta ez dago bide askorik. Eta enpresa batean lan egitea artearen historialaria izatea, edo, sin más, historialaria izatea, ez da inerraza. Orduan, klaro, guretzako tesia... norarte da inbertsio bat, bueno, da inbertsio bat, karrera akademiko bat egin nahi baduzu. Eta tesi bat izatea, funtsezkoa da, gero karrera akademiko egitea, norberarentzako ere, ikaspen prozesu oso handia, da lehen urratsa bere disiplina horretan arlo batean sartzeko, edo arlo horretan ikerkuntza egiteko, baina tesiaren helburua normalean da, karrera akademikoarekin jarraitzea, eta unibertsitatean lan egitea. Ze unibertsitatetik kanpo lan egitea, ikerketan. Badago jendea, eta nik ezagutzen du jendea, ikertzaile batekin egon naiz lanean, izan ere, egin duan azken ikerkuntzan, Balmasedako aste santuaren inguruko ikerketan lan bat, bertako pausu prozesionalak ikertuz, polita izan da, baina lan hau, eta bere lana, ez dago unibertsitatearekin lotua, bera azkenean, berak egingo du, egiten ari da tesia, bukatzen ari da, 50 urte ditu, baina orain arte ez da egon unibertsitatean lanean, autonomo bezala egon da lanean, eta autonomo bezala ikerketan lanean egotea,
bueno, ez litze dake gustatuko. Ze berak ere kontatu dit bere esperientzia, eta bere esperientzia da, bueno, bai, enkarguak lortzen ditu, bera da bizkaitarra, beraz bizkaiko diputazio aldunditik ez da lortzen ditu enkargu gari, baina hilero fakturatu behar du, eta hilero dago pendiente ea ailegatuko den hipoteka dibidez ordaintzera, zera, hilabetearen azken aldira ailegatzeko, ez da beti, ez jakintasun horrekin, eta hortik kanpo, ez dago bide askorik. Orduan, gure kasuan ez daukagu, ba hori, ingeniariek bezala, enpresa batean lan egiteko irten bide hori. Ez, osea, ez da horrela. Presio, sarrera handi bat izan ez, gainera. Bai, bai. Eider, zuk zure arloan eta nola ikusten duzu? A ber, nik magisteritza ikasi nun. Orduan, gaur egun, ba nola baite aukera, osea, nahiko banu eskola batean lan egiteko aukera aukiko nuke, ba ipatu duen bezala ordezkapenak herri-zerri egiten eta alde batetik bestera mugitzen, eta hasierako urtetan, ba gogorra izango litzekela pentsatzen dut, ez dakit. Baino, egia da gure arloan, bueno, ba karrera akademikoa egiteko ba, zuke aipatu dezun bezala, ez? Tesia egitea lehenengo pauso hori dela, horrek ateak zabaltzen dituelako, garai batean bai, tesia, ba, zure ibilbide profesionalaren amaiera aldean egiten zen, nolabait horrela, amaiera bikain bat emateko, gaur egun ez da horrela, ez? Gaur egun derrigorrezkoa da, baldintza bat da, eta horrek ateak irekitzen dizkizu, ba lanpoltxetan edo ordezkapenetan, edo bestetan, ez? Eta etorkizuna edo beste ibilbide batzuk imaginatzea, ba bai, nik dauzkaten ikasketengatik bagian errazago daukat, ez, aukera hori, baina bai ikusten detela, ba autonomo bezala ikerketak egiten egotea, ba oso komplikatua dela, ez. Gauza asko gertatzen direlako hortartean ere. Baina iruditzen zaizu irten bide horiek izateak zure tentsio egoera gutxitzen duela jakitea, edo zein momentutan, bueno, beste irten bide batzu dauzkat. Bai. Rekomendatzen zunakin gehiago da, iaia tesia da, aukera bakarra ikusita zeinen kompetitiboa dan, historialari bezala izan ditzazkezun beste lanak. Artearen historialari bezala lan egiteko, nik ez dut ikusten, tesitik kanpo eta ikerketatik kanpo dagoen beste mundu bat, museoak baino. Claro. Bueno, egonkorragoa da irakaskuntzaren munduan. Eta, bueno, niretzako, nire gustatzen zait, historia matea. DBH laugarren mailan historia matea. Niretzako da, pixkat ere, impostoraren sindromea ez da, zen nik ez dut hori ikasi. Osea, nire gustatzen zait historia. Baina nik klaseak ematen nituenean, adibidez, institutu batean egon nintzen, bigarren batxilergoan Espainiako historia ematen, oso polita eta hori guztia, baina egunero ikasi behar nuen, hartu behar nuen nire bigarren batxilergoko testu liburua, eta hortik ikasi. Hori benetan da nire mundua, bueno, niretzako bai gustatzen zaidalako irakaskuntza, eta ikasleekiko kontaktua, gertutasun hori, baina benetan nik hori ez dut ikasi, orduan ez da nire arloan lan egitea. Bueno, hori lotuko nuke adibidez, unibertsitatean eskaintzen dizutenean ordezkapen bat, eskaintzen dizute ordezkapen bat, eta zorte hon ze irakasgai eskaintzen dizutenez, eta hor ikasi behar dezu ere. Eta hor impostoraren sindromea oso edatua dago, eta baita ere tesia idazterako garaian. Ba, artikulo batzuk irakurtzen ari gizara, liburuak, eta esaten dezu, benetan ni hontan aditua bihurtuko naiz? Benetan, niri horrek adibidez, ba izugarri beldurtu izan dit, eta oraindik pisu hori daukat, ez? Beste lankide batzukin ere komentatu izan dugu, impostorearen sindromea, eta uste etor portzentaiak badaudela, ez? Emakumeek portzentai altuagoan pairatzen dutela, ez? Impostorearen sindromea, ziurgabetasun gehiagorekin, bueno, pues, ezi izan gara, ez daina gizartetik ere hori jaso izan dugulako, ez? Orduan, bueno, ba, hemen ere, badago. Bai, esa, bueno, berriz ere jarriko nire adibidea, baina, claro, sartzen zara hori, unibertsitatean, egin duzu doktoretza tesi bat, ba, 18. mendeko, Bizkaiko elizen dekorazioaren inguruan, eta bat batean tokatzen zaizu, 20. mendeko abanguardia, bigarren abanguardiak ematea, abstrakzio ematea, eta, claro, geratzen zara, bueno, vale, gustatzen zait, hau eman dut, baina, buah,
unibertsitate irakasgai bat da, eta bai. Norarte prestatu behar dut lau hilabete bat betetzeko, bueno, hori ere egia da. Bai. Bai, gero, nik adibidez zorte handia ukidet, eta jaso izan dituten irakasgaietan, irakasleek, aurretik irakasgai horik irakasten egon diren irakasleek informazio guztia pasadidate, nerekin bildu izan dira, hori salbu espen bada. Komentatu ez, utalde egoera ona bai, izan dezu bai, bazuk. Baina neri tokatu zaizkit, sailean ezagutzen ez nituen irakasle batzuk, beraien irakasgaiak jaso ditutela. Uh-huh. Bai, demaguntzu irakasle bezala zaudela, jubilatzea, edo beste kargo batengatik zure ikasgaia utzi behar dezu, eta konpromiso hartzea, zuri inorrek ez dizu ezer ordaintzen, ez dizu denbora hori inorke berriro nolabait itzuliko, baina elkartzen zeran erekin eta ez altzen diazu begira. Horrela daukat antolatuta, lehenengo astean hau egiten dut, bigarrenean hau, eta transmisio lan hori ez da ohikoa, eta nire ustez derrigorrezkoa izan beharko luke ez. Horra adibidez nik zorte eukidet, errelebo kontrato bat hartu dut, errelebo kontratoan zegon pertsona, euskerako taldean zegon, eta ni gaztelerakoan egon. Eta urte betez egon gera biok nolabait paraleloan klaseak ematen eta biltzen ginen. Zer moduz gaur, nola joan da, ni onaino iritsi naiz eta zuk, hori ez da ohikoa unibertsitate sisteman. Eta nire ustez behar beharrezkoa da, alde batetik aurretik irakasgai horiek eman dituzten irakasleek daukaten ezagutza hori transmititzeko, eta bestetik ere ordezkapena egingo duen horri segurtasuna emateko, ez. Orduan, transmisio lana ez dago ez unibertsitatean, eta esango nuke lehen eta bigarren hezkuntzan edo batxilergoan ere ez dagoela, pila bat irakasle jubilatzen ari dira. Ezagutza asko dauzkatenak, eta ez da transmisiorik egiten ari. Ta hori, larria da niretzat. Komentatzen nahi izatenakin, bi ideia botani nizkizueke, eta horien ingurien ba, zuen burura benaketa emateko, ez? Bat izango litzateke, bai, badakit, ezin dala, bueno, ezin garela ontaz apartatu, baina zenbateraino dan gure autoexigentzia bat, edo gure autoestima falta bat, ez? Esaten zen una iruzurraren impostua, orduan, ikertzaien prekaritatea, alde batetik, jakineko, zenbateraino datorren gure autoexigentzia batetik, zuk ere komentatu dezu, ba, beka bat zenula, eta sentitzen zenula horrek exigitzen zizula lan bikain bat egitearena, bai, zuk ere esaten zenun, ba, jo, ba, ni baino gehiago zaude historia hortan, ulertzen dut artearen historia eta historiako klasek emata ez dela berdina, baino, bueno, edozeinek ulertu dezake hor egon zaitezkela. Ez da? Orduan, zenbateraino datorren gure barruko presio batetik, eta zenbateraino dan gaizki esan da gure errua presio hori ez da lagure bakarrik, hemen dator bigarren taldea. Taldeak ere zenbateraino behartzen gaitun presio hori izatea, zezuk esaten zenun adibidez, lagundu zaitun talde bat aurkitzea, eszeptzioa izan dela akademian. Bueno, hori iruditzen zait, larria. Ez, eta orduan, eta hoi, ba, bakarretik zen badatorren, eta gero, ba, taldetikan kompetitibitatearen kontzeptuaz, azkenen eszeptzioa maldin bada da, jendeak kompetentzia bizi bat dulako, eta baita ere asko ere datua zen, nik ere ikusi eta gian, nire irakasle batzuk, o ni lanean egon naizen iker taldeetan, ikusi ditu ni baino helduagoak, o ni baino demora gehiago doazenak, amabi ordu sartzen zituzten egunean, ordu gutxi sartu zituzten egun bat dala, ez? Orduan, presio hori ere datua da, ez? Zenbat dago hortikan. Bueno, nik lehenengo gauza bat, ez dut usten ere taldea salbuespena danik, pentsatzen dut badaudela talde gehiago, talde hori zaintzen dutena, eta nolabait bai doktore gaiei babes hori ematen diena, bueno, ez dakit gure fakultatean sukalde bat dago, azkeneko solairuan, pixka batola iristea kostatzen dena, baina biltzen gara, fakultateko dekanoa hasita, doktore gai diren arteinoko guztiak, ez? Eta baita ere, langileak azetapekoak, ez? Administradariak, edo idazkariak, edo, orduan, bueno, bada sukalde bat, pixka bat, niri gustatzen zaitena, irudikatzen duelako benetan unibertsitatea zer den, ez? Eta bakoitza bere bazkari eramaten du eta otorduak partekatzen ditugu. Normalean bakoitza bere taldearekin eseritzen da, baina bueno, batzutan baditugu, ez? Elkarrizketa batzu zabalagoak direnak. Eta hor nik asko koinziditzen deten hiru doktore gaiekin eta lau garren bat hori hor batzutan ibiltzen da, bueno, hoiek ere babes handia eduki dute, ez? Hoietako batek bereziki babes handia eduki du taldearen partetik. Badakit beste sail batzutan ere eduki dutela, ez? Zea babes hori.
Eta gero nik uste dut autoexigentziarena, zenbateraino den gurea, zenbateraino den soziala, ez? Bueno, nik uste hor badaudela balio batzuk, adibidez, perfekzioa, kulpa, ez? Badaude hor hitz batzuk kolektibo batzuei edo persona batzuei gehiago eragiten diena, ez? Adibidez, perfekzioaren autoexigentziaren maila goren horretan, ba emakumeoi gehiago eragiten digu, ez? Bai, gure itxura zaindu behar izate hori jasotzen degulako txikitatik, moduak gorde behar ditugulako, ez? Emakume izan da eseri bar naiz modu batera, guzti hori zuzenean neri ez deidate irakatsi, baina bai ikusi dut eta gizartean dago, ez? Orduan hori ere jasotzen dut, eta hori ere badator. Eta hemen dator nik eukideten arazo bat, eta poema liburu honetan Leire Vargasek nahiko zorrotz islatzen du, eta gorroto ditut horri zuriak. Eta beldur diet horri zuriei, eta bukaeran maite ditut horri zuriak. Ez? Bueno, ba, hor poema guzti horretan aipatzen du, ez? Batez ere beldur diet horri zuriei. Ni hilabeteak egon nintzen, ezin nuela hitz bat idatzi Word-eko dokumentuan. Eta hori da ere, alde batetik, ba, perfekzioaren ideia horrekin, ez? Idatzi zerbait eta esan, hau ez da ona, hau, eske, nora noan honekin, ez? Eta horrekin, ez? Eta gero bestea, kulpa, hemen liburuan, nik uste dut oso argi daukala nola jartzen duen, ez? Zer egiten dute tesia egiten ari diren doktore gaiak opor garaian? Eta hemen aipatzen ditu, hiru aukera daudela. Bat da, tesia? Ez egon, oporretan ez egotea, lanean ari direlako. Egon daitezke oporretan, baina blog batekin edo kuaderno batekin, ez, ideiak apuntatzen, izan daiteke zinean daudela, izan daiteke parrandan daudela gaueko amabitan, eta hor daude, ez, apuntatzen, gaur egun agian mugikorrean. Edo, batez ere, izan daiteke kulpa sensazio izugarri hori bizkarrean izatea, eta ez ustea ba, oporrak gozatzen, ez ustea parranda bat gozatzen, ez ustea bizi behar deten momentu hori gozatzen, ez? Za, pendiente egote hori, ez? Eta hori nik ustet ez dela zerbait banaka edo norbanakoari gertatzen zaiona, baizik eta partekatua dela, ez? Guztia, etxeko lanak egin ditut. Sartuko dizut, berak bota duen ideia batetikan eta beste kontzeptu bat, ez da? Ze kulpa eta adierazi duzu, eta horrek ere klase ikuspuntu bat ere badauka, esanik, joen, ni iritsi naiz oneraino, unibertsitateko maila gorenean nago, oza, ezin naiz hemen egon denbora galtzeko, ba? Seguruna familia osoa doktorea dun norbaitek ez dauka kulpa hori, ze bere egunerokotasuna da, ezta? Hortikan zuk zeo zerbizitu izan dezu, Ander? Familia izatea doktore izan da. Kapazan gara familia izateko. Mantentzeko. Bueno, batetik, eske autoexigentziarena ere berreskuratzea gustatuko litzaidake, ze uste dut ere ikerlariak naturaz autoexigentak arela, baina, klaro, naturaz zergatik, osea, nondik etortzen da, ze, klaro, autoexigentziak ere sortzen du lehiakortasuna, lehiakortasuna guretzako dago ikerketaren egunerokotasunean, eta nondik dator lehiakortasuna, ikuste dut, lehiakortasuna ere dela estrukturala, zerbait egituraz etortzen dena, ze, klaro, hori ere badago ezagunkortasun ekonomikoarekin lotuta, eta ikerkuntzaren barnean dagoen, edo dauden lanpostu urriekin, ez da, azken finean daude lanpostu dezente urri, lanpostu dezente horiek dituztenak, normalean izaten dira, ja, esperientzia luzea dutenak ikerkuntzaren munduan, eta haiek ere, hain barneratuta daukate hori, eta hain barneratuta daukate lehiakortasunaren kontzeptu hori, non presio hori ere transmititzen duten, eta guretzat, edo gure barnean ere sartzen da autoexigentzia eta guztia, bueno, oberenen artean hobeena izateko grin hori, ez da? Eta ez bakarrik grin hori, baizik, eta behar hori. Ambizioa ere, ez? Bai. Eta batzuentzat, izan daiteke positiboagoa, ez da ambizio bat bezala hartzea, eta
ba, hortik ateratzea, ez da, ba, emaitza are hobeak, eta azkenean, ba, esperientzia izatea oso positiboa, baina beste batzu ontzat izan daiteke zerbait negatiboa, eta, zera, hobena izateko ideia hori guretzako izatea, hainbeste presio, non, pf, ikusten dugun, ezin dugula horrekin. Eta, badakigu agian gure gaitasunak nahikoak direla hori lortzeko. Claro, ez dela izango arrosabide bat, eta, bueno, ba, puntu negatiboak izango dituela ere, gure bidea ez dela erraza izango, baina badakigu agian barnetik, ondo-ondo-ondo-ondoan, egin dezakegula. Baina, claro, benetan bagaude prest bide horretatik igarotzeko, eta autoexigentzia, eta beti autoexigentzia puntu hori izan da ere, komentario negatiboak jasotzeko, valorazio negatiboak, askotan frustratuak geratzen diren itxaropenak jasateko, badago jendea horretarako prestagoena, eta burdinezko jendea dagoena, eta nik jende hori ere miresten dut, eta niri animoak ematen izkidaten jendea ere miresten dut, niretzako erreferenteak direnak ikerkuntza barnean, baina ez dakit nire ez pertsonalitatearekin, baizik eta nire gaitasun mentalarekin eta nire indar mentalarekin bat egiten duen. Galdu naiz, ja, osea... Nik lotuko dete, esatera ari zinena, ez? Adibidez, nire ustez bai dago generoari lotuta ere sinistearena, ez? Norbera bere buruan sinistea, eta zuk esan dezu, nik badakitor, hola, hor sakon-sakonean gai naizela, ez? Ni tesia egiten ari nintzen bitartean, zalantza asko neuzkan esaten nuen, ni ezakit gai naizen hau egiteko, ez? Eta batean norbait gogorarazten dizu. A ber, prestakuntza jaso dezu, beka lortu dezu, eta zuk lortu dezu, bai, zuzendariaren merituak ere eragina dauka, kontuz, ze bekak ematerako garaian pixua du, taldeak ere pixua du, baina sentitu zazu ez, goxotasun hori badaukazu ingurua, badauzkazu baldintzak egin dezakezu, eta saiatu ez, hemen gaude usteko eta lortuko duzu ez, eta hori entzutea, ba, horre, bueno, ez dakite, ematen dizu ez, beste klik bat. Eta mentore onak ere izatea gure inguruan, eta ezakit gure tesiaren zuzendaria, nik asko hobesten dut eta asko baloratzen dut, bere, ezakit, agian bere euskarri emozionala izatea. Eta hau da ere, gomendapen bat, esateko, ez hartzeko, doktore tesien zuzendari edo mentore, katedratikoak eta dinosaurioak ginenak. Zein da nire kamena, hori da nire kamena. Doktore gaiak izan da izanetenok. Ez hartu zuzendari bezala katedratikoak eta ikerketan dauden dinosaurioak, mesedez. Horiek ez. Hartu benetan, a ber, eskenik, bueno, ni jende guztiak fidatzen naiz, batez ere, unibertsitatean sartuta badaude, bueno, beti izango dira, pertsona bikainak eta haien arloan bikainak direnak, ezta? Horrekin ja nahikoa da, zuzendarion bat izateko, gero bere, eske hau izan daiteke topiko bat, ezta? Pero, baina uste dut ere haien inteligentzia emozionala ere oso garrantzitsua dela, eta nik hori beti baloratu dut, eta beti izan dut oinarri bezala edo lehentasun bezala pertsona horren pertsonalitatea eta bueno, batez ere pertsona horren euskarri emozionala izatea bere jakinduria agian katedratiko bat bezalako jakinduriaren adinakoa ez izatea. Hemen apuntatuta daukate, gauzak egiteko beste era bat, ez? Eta nire zuzendari ari ez katedraduna zen, orduan, bueno, salbu espen txuko. Ez nahi zartea lorate egian dietan ere, baina ere katedradun... Bai, bikainak. Osa, direnak, vamos, un amor, osa, hori ere egia da, eta ezagutu ditut. Baina ezagutu dut ere, jende asko, egon dena, katedradun superreputatuekin tesi egiten eta izan direla haientzako zigor bat. Bai, argi. Neri beti iruditu zait, zuzendaritza dela tesi bateko desigualdade faktore potenteena. Ezkenen, baldintza berdinetan iten diran bi tesi zuzendaritzakin bakarrikan oso ezberdinak izan daitezke. Eta aurrekoan ere komentatzen genuen, zuzendari batek ate asko irikitzeko gaitasuna dauka,
eta ate horiek oso estrategikoak izan daitezke. Eta ate horiek ere zuri etorkizunean, ba beste bide batzutarako aukera edo sarbide hori emango dizute, ez agian guztiz, baina bai behintzat horrez, pistan jarriko zaituzte, foko hortan, eta horrek aukera emango dizu ere, ba, ibilbide akademiko horretan, ba, bide gurutze gehiagorako aukera izatea edo gutxiago izatea. Ez? Ta horren arabera ere zure etorkizuna izango da argiagoa edo ilunagoa, ez. Pixka bat nik horrela lotuko nuke. Eta nik uste dut badagola beste erabat gauzak egiteko. Eta horretan saiatzen ari naiz, ni behintzat. Eta baita ere inguruan dauzkaten beste irakasle batzuk ere, ez? Irakasle izateko beste modu bat bilatzen, ez da erresa. Ze inguruan ditugun ereduak esango nuke oso maskulinoak direla, ez? Eta neri traje hori ba oso handia gelditzen zait. Gainera katedradunen ideia horrekin ere oso erlazionatua dago, ez da? Bai. Katedradun ez da galante bat, ez da katedradun senyor bat. Bai. Hori da nik ukatzen dudana. Claro, eta bat batean nik topatzen dut katedradun bat emakumezkoa, ez? Molde pila bat apurtu dituena, bai, bide asko urratu behar izan duena, eta nik egia esan ez dakitzen bat bizipen izango zituen, badakit gogorrak izango zituela momentu askotan, eta borrok asko egin behar izan duela, baina nik uste bere hitzetako bat dela ambizio hori izatea, ez? Eta akademiak albidetzen digu ambizio horrekin jarraitzea, ez? Ta neretzat katedradunak ba emakumeak dira eta ez dute trajea jazten, ez? Orduan, hori buruan izatea ere garrantzitsua da, ze horrek ere neri laguntzen dit beste bide batzuk urratzen, ez? Orain arte agian beti daukagula katedraduna korbatarekin eta trajearekin, ez? Eta ez da hori nere kasua, ez? Esaten dezun gauzak egiteko beste modu honekin eta lotu nahiko nuke, bai, gaurko elkarrizketaren bigarren atalarekin, ez da? Hitz egin dugu ja prekarietateekin, ba orokorrean gaizki dauden gauzetaz eta hola, eta pasatu nahiko nuke zaintza atalera, ez da? Bai, zuk esan dezu, ba, gure esku dagoen gauzetako bat da, ba, beste gauzak beste modu batera egiten saiatzea, egia da ezin dula bide norbanakoaren bide bat izan, taldeak eta komunitateak lagundu behar duela. Nionez gain zuen ustez, zeinek gehiago zaindu beharko luke ikertzailea? Lan baldintzak zeineko betu beharko lituzke, taldeetatik atera baduen zerbait da, Eusko Jaurlaritzatikan beka eta diru laguntza hauekin etorri behar du hobekera bat da, gizarteak lagundu behar du? Bueno, nik uste klabeak eman dituzula, Hor faktore asko daude, ez dago pertsona edo erakunde baten esku bakarrik, ez? Bekarian Llamas liburuak izena horrela du, bekaria, ez, bekaduna. Garai batean bekadunak zirelako tesia egiten zutenak, eta lehen aipatu dugun moduan, ez zuten eskubiderik gizarte segurantzan kotizatzeko, hortaz langabezia saririk ez zuten. Gaur egun hori aldatu da, ni sartu nintzenean lehenengo bi urtetan jasotzen genuen soldata 889koa zen, alokairu bat, eta bizitza erdi duin bat eukitzeko, ba, larri eta zer esanik ez familia banima daukazu, badaudelako doktoretza egiten ari diren pertsonak eta familia dutena, ni, ez dakit nola egiten duten, jakin daiko nuke, baina hor behar dituzu, ez, beste baldintza batzuk, beste baliabide batzuk, gaur egun egoera hobetu da, baina bizitza ere garestitu da. Orduan, bueno, nik uste dut zuri adibidez, edozein enpresa pribatutan askoz dirutza handiagoa jasotzeko aukera daukazu, ez? Unibertsitatean tesia egiten egonda baino. Orduan, hori ere nik uste dut zaindu beharko litzatekeela, ez? Eta beste faktoreak ere ez da bakarrikan soldata eta egoera ekonomikoari, baizik eta ditugun arazoei nola aurre egin, ez? EH1 orain badago arreta psikologikorako zerbitzua, ikasleentza da, ez dakit doktore gaiak ere hor sartzen diren edo ez, baina beharko lukete eta beharko luke zerbitzu horrek zabalagoa izatea, ez? Beharko genuke ere, antolatzea, gure artean gelditzea, asamladak egitea, pixka bat egoera guzti horiek partekatzeko, ez? Eta behar ditugun erantzun estrategiko horiek antolatzeko, ez? Kafe pintxoa garrantzitsuak dira, baina hortik aurrera ere behar da, ez? Bai. A ber, nik uste dut ere finantziazio publikoa dela hemen garrantzitsuena, ez da? Unibertsitateek izatea ere euskarri ekonomiko publiko hori
unibertsitatean lan egiten ari den ikertzailearen lana benetan balioesteko. Claro, gero, arazoa da, unibertsitatearen arabera egoera oso ezberdina dela. Ni bilinaiz, EH1, bertan egin nuelako gradua, eta bertako, bueno, nire grala, nire gradua maierako lana diren zera zuzendariarekin, ez da, oraindik ere kontaktua mantentzen dut, eta badakit nolakoa den ikertzaile baten bizitza Euskal Herriko Unibertsitatean, eta aldiz badakit nolakoa den ikerlari baten bizitza Unibertsitate Complutensean, Madrilen. Oso ezberdina, eta bietan dago prekarietatea, eta bietan dago ezegonkortasuna, baina uste dut EH1 egoera asko zobea dela. Eta EH1 leku bat egitea, naturalki errazagoa dela. Eske ez litzateke hain zaila izan beharko. Baina Complutensean leku bat egitea, da... Zinezkoa. Gero eta zailagoa. Eta ikerlari batek bere tesi egiten duenean, eta tesia bukatzen duenean, ibiltzen da irakasle bekario bezala, ez dakitzen bat urte. Eta Complutensean ematea irakasgai bat, oso zaila da, gaztea izan da. Osea, agian 40 urterekin hasten zara klaseak ematen. Bueno, egongo dira salbuespenak, beti bezala, ez? Ni beti botatzen dune burua pixka bat igarilekura. Baina... Ura dago. Bai, bueno, momentuz. Horregatik ez da egoera oso ezberdina da. Hortaz, ikerlari baten bizitza, eta bi adibide horiekin jarraituta, Euskal Herriko Unibertsitatean, hemen uste dut baldintza ekonomikoak ere hobeak direla. Horrezketuko nizko ebitare, zehazteko gehi maldin bazera, zertan ikusten, zergatikan esaten dezun hemen hobeto daudela, han baino, o zerri atxikitzen diozun horrekuntza hori? Bat ez ere lanpostu egonkor bat lortzeko aukerak. Osea, hemen badago, bueno, nik 25 urte ditut, ba, 27, 28 urterekin jada, klaseak ematen ari diren ikerlariak, oraindik ere, doktore gaiak direnak. Eta hortaz, egia da, bueno, zera, ez, diru laguntza badute, ez da, diru laguntza publikoa badute, haien soldatan ere sartzen dela klaseak ematea, baina horrek esan nahi du, ja muturra sartuta badaukate, klase horiek eman da, asignatura horiek eman da, gero ja, zera, tesia lortzen dutenean, haien bidea errazagoa izango dela. Aldiz, beste unibertsitatean diagoetan egon da, berriz ere, agen haien beketan, edo haien diru laguntzetan markatu sartzen da klaseak ematea, baina eske ez dituzte ia klaserik ematen. Eta ematen dituzten klaseak dira, beste irakasle batek emandako, zera, asignatura bati lotutako seminarioak edo klase txikiak, ez da? Beti daude beste baten menpe. Hortaz gero, ateratzen direnean hortik, haien egoera berriz ere izango da zulo beltz bat bezalakoa. Eta berriz ere, ezberdintasuna Madrilen bizita eta hemen bizita, ez da? Madrilen bizita guztia zailtzen da. Baliabideak askoz zabalagoak dira, hori egia da, dokumentazio baliabideak bukazinak dira, baina haien egoera ekonomikoa eta haien egoera mentala, eske hemen dituan esperientziak, edo hemengo jendeak dituen esperientziak, nik ezagutzen ditudanak, eta Madrileko jendeak dituen esperientziak, zeharo ezberdinak dira, txarrera Madrileko kasuan. Esan dezakegu, ura kompetitiboagoa dela. Bai, askoz, azera gehiago, bai. Nik nabardura bat egin nahiko nuke ze... doktore gaiak kontratua daukaten kasuan, eh? Ze badaude doktoretza egiten dutena kontraturi gabe. Eta hori ja, beste mundu bat da. Ja, eske hori, bueno. Bueno, bai, niretzat ez dakit, hori kostatzen zait asko. Hor berez ez dago, osea, zehaztuta dago kontratuan aukera dugula irakasle moduan lan egiteko, baina neri kostatzen zait ulertzea zergatik ez diguten ordaintzen klase horiek emateagatik. Ze iruditzen zait nola bait unibertsitateari lan handia aurrera ateratzen diogula musutruk.
Orduan eretzat hau bada gai bat pixkat bueno, ba kontutan eduki beharrekoa, ez? Eta bestetik, ni doktoretza egiten egon nintzenean klaseak emateko aukera izan nuen eta hor bai ni nintzela ikasgai horretako titularra, gero aldatu zuten, ze uste dute ez dela oso legezkoa eta orain, bueno, legezkoa edo garai hartan behintzat utxune bat zegon, ez? Eta orduan hori konpondu dute. Jarraitzen dute doktore gaiak ikasgaiak emateko aukerarekin. Eta baina kasu horretan daude lotuta daude irakasle titular bati. Eta irakasle titular horren ordu batzuk ematen dizkiote doktore gaiari. Eta titularrari kentzen dizkiote. Orduan titularrari beste karga bat jartzen diote, zeren gehiago, ordu gehiago eman behar ditu, ez? Dagozkion ordu kopuru horretara iristeko beste ikasgai batzuk esleitzen dizkiote. Eta doktore gaiari nolabait errekonozitzen dizkiote ematen dituen ordu horiek, baina doktore gaiak ezin ditu adibidez aktak sinatu. Horrek zer esan nahi du, irakasle titular horrek sinatu behar dituela ebaluazioa egin dezake, baina ezin ditu notak sinatu, ez? Orduan, bueno, hemen ere sortzen da horrelako utxune bat edo limbo bat, ba, azkenean titularrak klasean egon behar du ikusten zer gertatu den, gero ebaluazio horiek egin alizateko, ez? Orduan, bueno, ba irakasle askok nik uste dut etorkizun batean hasiko direla esaten ez dituztela doktore gaiak nahi, beraiei lanzama bikoitza suposatzen dielako. Hartu behar dutelako beste ikasgai bat, edo praktikuma, edo nolabait bete behar dutelako beraien lan ordu minimoietara iristeko, ez. Zama, orduan, bueno, eta iruditzen zait, hemen liburuan ere jartzen du, ez? Meritoak doainik egiteko, bueno, pues beste modu bat dela, ez? Eta egia da, ez? Meritoak eta meritoak behar ditugu, egia da, karreran aurrera egiteko, ba, geroz eta kurrikulum potologoa izan, ba, ateak erresago irikiko zaizkizula. Baina ze preziora, ez? Ze koste daukan horrek. Zu tesia egiten ari zara eta agian tokatzen zaizu ez dakiz ze ikasgai ematea, erabaki dezulako irakasle izate hori probatu nahi dezula. Ta, garrantzitsua iruditzen zait probatzea. Ze karo, tesi egiten duzu eta ez dugu prestakuntzari jasotzen irakasle izateko. Eta orzoaz, zure taldera, zortea badaukazu 30, baina zorte nire ustez gutxi badaukazu, bai 150. Eta inorrek ez dizu esplikatzen nola egin talde dinamikak. Ni magisteritzatik nator, eta bueno, bai, lehen hezkuntzatik, ez? Bueno, a ber, moldatzen dituzu gauzak, egoerak, baina ingenieritzatakoak, edo beste disziplinetakoak. Wow, ezakin, eretzat hori bada... Bueno, gero hori ikusten da, klaseak emateko kapazak ez diren ikertzaile itzeletan, ez da, kurrikulum eta garrantzi eta reputazio handia duten ikertzaileak, baina gero iristen zara klasera, eta bai, jakinduria sakonak dituzte. Baina eske ez dira gai klase bat ganorazen emateko. Eta beti dira desastre bat, ez dute orden bat jarraitzen. Eta hori, askotan gertatzen da. Eta ikasleak esatzen dira, baina karo, irakasle horiei nola baiteko penalizazioak etzaizkia iristen dagoeneko postu oso finkoa dutelako, ez? Eta hori baino gehiago igual... Hori ere bai, baina sistema, arazo sistematiko bat, ere, ze ni bilina izen unibertsitateetan behintzat, baldintza da ikertzaile eta irakasle izatea. Ez zintzara izan ikertzaile bakarrik edo irakasle bakarrik, eta normalen bai izan daitekela, bai ikertzailea izan nahi duen norbait unibertsitatean dagola, eta tokatzen zaiola klaseren bat ematea, ez duna nahi, ze berak nahi duna da ikertu, baina tokatzen zaiona ez dakizuen unibertsitateetan ere berdina dan. Bai, bai, eta gainera klaseek okupatzen duten denboraekin, klasek prestatzeak ia denbora guztia okupatzen du, eta ikertzaile horiek gero eske ez daukaten denborarik haien ikerketekin ibiltzeko. Bueno, norberaren denbora libretik ateratzen da ikerketa egiteko tarte hori. Bai. Eta horrek ba kostu pertsonal oso handiak ekarri ditzake, eta bueno, zer esanik ez, ba osasun mentala edo beste gai batzu ilotuta, ez. Baina nik bai uste detela orain lege aldaketa honek ekarriko duela edo hor behintzat zertzela da batzuk edo bide batzuk zabaltzen ari direla irakaskuntza horri ba merito gehiago edo garrantzi gehiago emateko, ze urteetan zehar zentratu gara ikerketan
sei urtekoetan, merito akademiko zorrotzoietan, ez? Eta orain, bueno, ba ikusi dute ere, ze ondorio ekarri dituen, horrek, eta nik uste, ba espero dezagun garrantzia gehiago ekartzea irakasle lanari. Baina egia da lege honek ere ekarri diguna da, ba, irakasleak 24 kredito ordezkapen askotan, 24 kredito eman ordez, 18 emango dituztela, lanaldia ez da proportzioan murrizten, baizik eta irakaskuntza orduen arabera murrizten dela. Uhum. Horrek ekarriko du, ba, irakasle askok 800 euroko lansariak izatea. Uhum. Eta ordan prekarietateaz hitz egiten degunean, ba, nire ustez hemen ere jarri behar da, ez, fokoa. Bai, horre esaten zenunakin eta goi mailako ikertzaileak edo unibertsitatean denbora asko dazenak ere esaten zenunakin doktore gaiak eta ez dituzten hartuko, nik uste dut jarraituko dutela hartzen, ze beraiek ere badaude horrelako presio, naiz eta egia dago eventuala norbaitek baino gutxiago euki, beraiek ere jarraitzen dute presio hori eukitzen, beraiek ere jarraitzen dute kurrikuluma garatu behar izaten, eta doktore gaiak izatea baldintza da, ba, nekan goraka jarraitzeko, orduan, beraiek ere, ba, deskontentu guztia bere, etorreitelako, urteak daramatzetelako baldintza txarretan lanean, eta, ba, iristen zelako ja zure bizi laboral bukaerara erreta, alare hori, ba, ordu pila basartzen irakaskuntzan, gaina doktore gaiak izan behar dituzu, ze azken momentu arte kurrikuluma aktualizatua mantendu behar dezu. Eta doktore gaiak hartuko dituzu, baldin eta zure doktore gaiak banima dira, baina ez beste norbaitena, demagun zure ikasle bat egiten ari dela doktoretza, eta esaten dira zula, izu eider, zure ikasgaia proposagoa da, zergatik ez dezun ere ikasle hartzen, nik esango dizute ez, neri kalte egiten ditorrek. Orduan norberak bereak hartuko ditu, ba, badakielako onura batzuk dauzkala nolabait, baina besteenak ez, ez? Adibidez, lehen hezkuntzan irakasle titular bati praktikak egiteagatik ikasle batek bere gelan puntuak ematen dizkio, eta guri kentzen dizkigute, orduan neri horrek sortzen dit horrelako, ezakit, harridura. Bukatzen joan beharko genuke, nik uste dut 5 minutu txota baditugula. Nahiko nuke azkeneko galdera bat eta bota, aurreko, bueno, herritaratzeko ikerlarien prekarietate hau eta uste dut euskararen, nezko, uste dut komunitateakren gaian eta aterazen kontzeptu batetik, ez? Esan ez, gu ere erraritu ginen komentatzen ikerketa herriarentzako eta egitea, eta baten batek botazun, uste dut, Aitor izan zala, esan ez, bueno, ikertzaileak ere herria gera, ez da? Orduan, zuen bizipen hauek eta zenbateraino dira zerbait zuen ustez generalizatua, zenbateraino da ikertzaileen nitxoko bat, guztiak gaude hain gaizki gizarte kapitalista neoliberal honetan eskatzen diguten ritmoa delako, presio mota ezberdinak dira, nola ikusten duzu erlo? A ber, nire esperientzia oso motza da, orduan, bueno, nire iritzea, eske, urte pare batean alda daiteke, eh? Baina, bueno, badago jendea oso pozik dagoena, eh? Osea, eta adibidez, lehen aipatu dut nire graleko tutora izan zena, ez da? Niretzako gainera, bueno, aipatuko dut aintzan erkizia, ze, bueno, dan erreferente handiena niretzako ikerketaren munduan, eta bera, bueno, oso pozik dago, eta esaten dit, ez da, sakrifizio asko dituela bere bizitzan, eta oraindik ere, oporretan joaterakoan, oporretan joaten dela, bere ikerketa lanak egiteko, baina bera, oso pozik, oso zoriontzu dago, uste du, bere lana dela, eta ez dela da mutzen, beraz, sakrifizio itzelak egin ditu, baina berarentzako izan da egin behar zuena, eta bere zoriontasuna bermatuko zuen zerbait, beraz badago jendea benetan hau dela haientzako haien bizitza, eta pozik daudela, eta nik jende hori asko miresten dut. Orduan, aber, hau ez da zulo ez bat, eta ikerketan sartzea ez da, osea, aber, izan daiteke zure bizitza, eta zoriontzu izan zaitezke ikerketan ibilita, orduan, pertsonaen arabera. Nik uste dut molde desberdinak bilatu behar direla, egoera desberdinei egokitzeko. Batzuei gustatzen zaie, ez, oporretara ordenagailuarekin joatea, baina beste batzuk ere aldarrikatzen dugu, ba deskonexiorako eskubide hori izatea, ez? Hasi daitekena, emailak
gaueko edo arratsaldeko 8:00 aurrera ez bidaltzea, osea debekatzea, ez? Hortik hasi daiteke. Ez despertu baino, legez ez dago debekatuta ja, dagoeneko. Ez dakit, ba, mesedez, entzuten dizuten, ze jasotzen ditugu, edo abuztuan, ze gure fakultatea. Ze deskonexioaren legea atera zala, baina ez nago ziur. A ber, begiratuko dugu, baina apuntatuko dut ondo irakurtzeko eta bidaltzeko. Eta gero bestetik ere hori ez, oporretan gauden bitartean, abuztuan fakultate asko eta zentro asko izten dira, bueno, beste arrazoi batzuengatik eta horre ere jarraitzen dugu ez, mezuak jasotzen, bueno, ba igual hori ere mugatu behar da ez. Eta horrek ere laguntzea dauka, ez? Norberak bere dispositiboan egin dezake. Eta batzuk egiten dugu eta zaintzen ditugu, ez? Aldegun neurrian. Mm-hmm. Baina beti dago, ez? Momenturen bat eskapatzen zaizuna, ematen diozuna, bapatean sartzen zaizuna, edo WhatsApp bidez, ez? Asko funtzionatzen dugu. Orduan, bueno, pues mezu asko sartzen zaizkigu. Hori, horrek dauka, bueno, izugarrizko arriskoa, WhatsApparen. Claro. Baina jende bat hain lanpetuta bizi da, beste gauza batzuk ere egiten dituelako, modu bakarra dela audio bidezko mezuak uztea. Mm-hmm. Orduan hor ere behar dugu pa plataforma bat lanerako, baina audioak nolabait jasango dituena, ez? Badaki badaudela eta saiatu naiz hor bilatzen, baina ez dut asko lortu. Eta hori faltako zen, ez? Baina bai, nik uste dut molde desberdinak bilatu beharko genituzkela, ba kolektibo edo pertsona mota desberdinei egokitzeko, ez? Eta bakoitzak erabakitzeko eskubide hori izateko, ez? Ez inposatzea goitik, ez? Datorrena. Ba, mi esker bigote. Placer bat izan da, oso gustora naiz hemen zurekin hitz egiten. Espero dut ondo jutea zuen etorkizunean, eazuk beka lortzen dezun eta zer erabakitzen dezun. Surprise! Diguzu. Eta beste aldean zaudeten hori ere, eskerrik asko, kapitulo bat gehiago gurekin hemen izateagatik, urrengo ikerlari podcastaren gaia etorkizuna izango da, eta han egongo zarretela espero dugu. Ondo izan, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.